gaurko egunarekin, zaintzarako eskubide kolektibo baten alde elkartu gara hemen. Horretarako greba aragoa zela iragarri dugu goizean Bilbon, eta erdigunean jarri nahi dugun mezua da, batetik zaintza sistema, egun dugun zaintza sistema irauli behar dugula. Zaintza sistema honek itotzen gaitu, bereziki emakumeoi, are eta gehiago prekarizatzen gaitu, eta horretarako greba orokor feminista bat deitu dugu. Prozesua abiarazi dugu, asamblada feminista, eragile sozial, sindikal eta asamblada feministekin batera egingo duguna, datozen hilabeteetan, eta greba deitzen dugu batetik, zaintza unibertsalizatu beharra dugulako, eta bestetik denok dugulako eskubidea zainduak izateko, baina aldi berean denok dugulako eskubidea bete beharra barkatu zaintzeko, bai, emakumeon bizkargain jartzen da, emakumeak are eta prekarizatuago gaude zaintza lan ikusezin hauei hauek dela eta gainera honek ekartzen du sistema kapitalista patriarkala aberastea. Zaintza sistema merkantilizatuak daude eta merkantilizazio honekin amaitu eta sistema publiko komunitario bat sortzera bidean, ba prozesu epe ertaineko prozesu bat abiarazi dugu Euskal Herri mailan. Gracias.